Bai. Egunon, Pelio Lazkoz naiz, arbizuko naiz, eta 48 urte bete ditut. Nik egunon, nik naiz Irantzu, 33 urte daukat, eta 12 urte ia neguen lanean Inasan. Nik bete behar nituen 26 urte, enpresa hontan. Ni sartu nitzenean, enpresa hontan, ia 1000 lagun ginen, langile. Ia 1000. Eta orain ikusten duzu, itxi dute, eta berriz esango dut egoera, sakanago ez dela bate ona, alderantziz da oso beltza. Langabezian gaude, 130 inguruan, gaude ja, langabezian. Eta... Ni gainera, emakumea dako ere lana gutxiago, saltaizun gehiago, eta ez dakik nora egin behar dugu, ez egin behar dugu, gure familia mantentzeko eta lan egin